kabanedi Ezina egikor aldatzeko aina Gezurra bihurtzeko egi Zer den ona edo zerote den txarra Jakin beharko nukelari Zumendi gainean erretzen ari naiz Aldago irten biderik Zurtzaude Nantzan jauzita Zer debru bada Pasatzen zaitko duaren baita Gasco. Gasco. Eskerrik asko, Julene Mediavilla eta Unai Agirre. Tira, atzalde hon danoi, eta ongietorri Arrasateko kirolaren jai honetara. Eskerrik asko, kulturolako aterpe arkupe honetara etortzearen, gaur ezinbestean aterpe ederra, galanta dabile botaten. Eskerrik asko Arrasateko udalari, Arrasateko kirol saria hauek antolatzearen. Izan be badakigu, eta hemen aurpegi ezagun asko nabile ikusten, zenbat kirolari. Ba, zuetako bakoitzaren ibilbidean, denboraldian zehar zenbat gora bera egoten diezen, ezta? Zenbat momentu on, eta ez horren on, zenbat amets, zenbat erronka, zenbat helburu betetzeko, batzuk lortzen diez, beste batzuk bidian geratzen diez, baina gaur hemen batu zaretenok, zerbait ondo egin dozuen seinale, ze Arrasateko kirol sarietarako hautagaien artean zase. Sariak estaz danondako, goguan eukie sari honeik erritxarrek emuten dituztela boto bidez, baina etzarete joango etxera esku utzik. Besteak beste, txalo bero hau zuendako dalako. Ekitaldia baina modu berezi baten hasiko dugu, sari berezi batekin, momentu hau askoren dako izango da berezia, baita hemen goian dagoenaren dako ere bai. Aipamen bereziarekin hasiko gara, eta Arrasateko udalak erabaki du errekonozimendu hori abenduan zendu zen Jose Ignacio Elorza Joseri egitea. Arrasaten atletismoak izan duen sustatzaileetako bat izan da Jose Elorza. 1969-tik egonda atletismora lotuta, bai zuzendaritzan, idazkaritzan eta beste hainbat kargutan, eta 44 urtetan Santa Mas Crosseko antolaketa taldean egonda. Herriko atleta luzera saltoan, salto hirukoitzean eta abiadurako lasterketan, baita entrenatzaile eta zuzendari ere pentsa, Juventud de Mondragón, Juventud Deportiva de Mondragón klubean, aspaldiko kontuez, harinaz.
Gaur egungo Arrasate Atletiko Klubaren sortzailea izan zen, eta bertako lehendakaria 1987 eta 1992 urten artean. Senitartekoek Arrasateko alkate Maider Morrasen eskutik jasoko dute oroigarria, eta igo daitezela mesedez, Joseren emazte Garbine Eriz, semea Iker Elorza, eta Joseren iloba Izadi Elorza. Igo mesedez. Maider Morrasek emango die saria. Bueno, Ikerrei hitza emun aurretik nik protokoloa apurtu diot, ze etxeko bat falta da hemen, Markel, anaia, ez da, osaba falta da, argazki bat bialduko etzegu, bai, Izadi? Ingo selfie bat? A ber, jarri gatxe zen danok. Ez, danok amengo itxik, atara bat, argazki bat atarako. Abentxe jarri, atzera begira, baten batek urtengo dau, listo. Iker, zeuria da hitza. Bueno, atzaldeon, eta, bueno, lehenik eta behin, familiaxiatik gureko duke eskertzia bihotz-bihotzez, aitortza hau, bueno, ez, ba, suposatzen dauen danagatik, ez? Badakigu bera momentu egongo balitz, ikusten egongo balitz, oso harro egongo zala, gugasen moruen beretaz, eta, bueno, ba, hori, ba, eskerrik asko bihotz bihotzez, eta, hale, hau paitxea. Eskerrik asko! Eskerrik asko, familia! Eskerrik asko, Maider! Bueno, momentu berezi honen ostean hasi gaitezen sariak banatzen, horretarako batu garelako hemen. Eta kirolari onenaren sariarekin hasiko gara. Hemen azalpentxo bat, beste urte batzuetan multzo berean, talde berean sartu izan ditugu taldeak eta bakarkako kirolariak. Eta ba, herritarrek botoa emuten dabien honetan garbi dau, bueno, ba, botoa eskatzeko, ero pixkate boto horreik mobilizatzeko gaitasuna ondixo ba ukitzen dabiela taldiek bakarkako kirolarixek biherrien. Horren bestez, bi multzoen ditugu. Bakarkako kirolarien saria, edo kirolaria onenaren saria, eta talde onenaren saria. Lehenengo emungo dugun saria, kirolari onenaren saria da. Eta hauek dira aurtengo hautagaiak. Ane Zabala lasterkari arrasatearrak 101 kilometroko hiru handiak lasterketa irabazi zuen iaz, 14:30 eta 2 segunduko denbora eginda. Arrasate Udalatx eta Ahuntzen lasterketa ere irabaziak ditu, eta baita behin baino gehiagotan Santa Maskrosa ere. Inigo Alzola, Udalatxeko tontorrera igo eta jaisteko 29:29 eta 24 segundo behar izan zituen iaz. 5,7 kilometro eta 910 metroko desnibela egiteko hain zuzen ere. Otsailean Antzulako 8000 lasterketa irabazi zuen eta iaz txapeldun izan zen Txindokiko kilometro bertikalean eta baita Anbotoko kilometro bertikalean ere. Ander Murua, urte bikaina egiten dabil pilotari arrasatearra. Goñi Memorialeko txapelduna izan da, Bergara Hiria torneoan txapela jantzi du bigarren urtez. Atzera begira jarrita, abenduan, Abanka DV torneoan txapelduna izan zen eta baita Antxon Pebet Memorialean ere. Jaman Majet, aurreko martxoan Madrilgo Biztalegren 6000 ikusleren aurrean errekuperatu du Jaman Majet Diamantek WOW etxeko lehenengo postua 71 kilotan.
belauneko lesioaren ondoren galdutako koroa berreskuratu zuen orduan, baina duela hilabete maiatzean Arrasatekoak debuta egin zuen borrokalari profesional modura. Jamanek Warlen López borrokalari brasildarra menderatu zuen Madrilen. Unai Aspe, plater tiroketako Espainiako errege kopan txapeldun izan da Bedoñakoa. Hain zuzen ere, foso olimpikoko modalitatean bigarren kategoriako txapeldun izan da Malagan, 126 plateretatik 116 botata. Horrez gain, txapeldun izan da plater tiraketako Euskadiko txapelketan. Maialen Gallardo, iaz profesionaletan debuta egin eta gero, aste santuetan jokatutako Europako kickboxing txapelketan irabazlea izan da boxeolari arrasatearra. 48 kilotan, Marin BJ Frantziarra hartu zuen mendean, hain zuzen, Europako txapelduna zena. Jare Urrutia, izugarrizko bidea egiten ari da Desoreka taldeko kide den Urrutia. Iaz, besteak beste, Barbastroko eta Madrilgo Espainiako kopan parte hartu eta gero, aurten, Iruñean jokatu den infantil eta kadete mailako Espainiako txapelketan urrezko domina eskuratu du. Jokin Hurtado, Desoreka taldeko kide da Hurtado ere. Iaz, Euskadiko selekzioak hautatua, Jare Urrutiarekin batera, Barbastroko eta Madrilgo Espainiako kopan parte hartu zuen. Aurten, Iruñean jokatu den infantil eta kadete mailako Espainiako txabelketan urrezko domina eskuratu du Hurtadok ere. Malen Ruiz de Azua, Espainiako atletismo txapelketa irabazi zuen otsailean Galizian 4,30 metroko saltoarekin. Hala, laugarrenez, Espainiako txapeldun bilakatu da arrasatearra. Horiek aurtengo hautagaiak, kirulari onenarien dako hautagaiak, guztira 927 boto jaso ditugu eta boto totalaren 120% jaso duena aurtengo Arrasateko kirol sarien irabazlea da. Emozioa por bat jarri dut zeu, eh? Horra, Ane Zabala! Zorionak Arrasateko mendi lasterkariari irailean Hiru Handiak lasterketan jalda jabe. Saria emango du Arrasateko udaleko ordezkari Eva Abuinek. Zorionak, Ane, segundutxo bat argazkilarien dako. Horra, zorionak, Ane, mikrofonoa zauretako da. Eta nik, egingo notzuken galdera. Bueno, Hiru Handietan, ez dakit kontziente garen, Hiru Handietan debutatu, lehenengoz, distantzia luzeko lasterketa bat egin, motxauak eitxetik zetozen, lasterketak irabaztea bazekitzun zer zan, baina 100 kilometroko lasterketan, lehenengoz parte hartu eta irabazi. Konta bapurtxo bat, bueno, hori normala, ez da, gauzak oso ondo egin zenituen seinale. Beldurra urtikin fan nintzen, eta sorpresa izan zen, azkenien poliki ondo neurtzen, eta norbera, bere buruakin pentsatzen gauzak, eta ondo urtzen, eta lana egin jaurretik, bai. Aurten, ustailean sartze argaz, hilabete batzuk egin ditugu, geratzen die beste batzuk, ez dakite erronkarik geratzen jatzun. Bai, oinarte hartzen inot iruko kilometrokuak eta azkena asmua momentuz jebia itxia. Bai. Hori da, noiz da jebia? Uztaila erdi argin. Bai. Adi egon beharko gara orduan. Bai. Zorionak, Ane Zabalari! Ekitaldiarekin aurrera egingo dugu, oraindik sari potolo bat ematea geratzen jakulako, baina lehenago musika apuru bat. Zuekin Julene Mediavilla eta Unai Agirre. Bueno, gu Julene eta Unai gare, eta bueno, ekitaldia eta bestixak bukatu aurretik gustoko jakun eskerrak emutia, ekitaldia organizatu zuen danoi, zorionak, sarituak izen sarien danoi eta ontsa azkenengo saritu izango dan pertsoniai. Eskerrik asko gerturatu sarien danoi, espero du disfrutau izena eta gustau izena abestixak, eta hori xe, besteik ez. Eskerrik asko eta disfrutau. Eskerrik asko.
bakarrea amaieraren ahotsa lainorik gabeko euripean hotza Tira, banatu dugu kirolari onenaren saria eta orain talde onena zein dan aukeratuko dugu, edo erakutsiko dugu, aukeratu herritarrek egin dauielako. Hauetxek dira, hauetagaiak. Saioa Karate Kluba. Iazko bide beretik jarraituta parte hartu duten proba eta txapelketetan hainbat domina lortu dituzte azken hilabeteetan. Kyokushinen 43. nazioarteko txapelketan, 6 sari garrantzitsu eta nazioarteko estiloetako 4. Espainiako kopan, 5 domina besteak beste. Arrobiarekin lan handia egiten duen kluba da. Dragoi Gimnasia taldea. Turkian ospatutako Europako txapelketan parte hartu zuten taldeka eta gimnasta gazteiztarrekin taldea osatuta, Naia Irazolak, Uxue Azkuek eta Maria Martiarenak brontzesko domina ekarri zuten Arrasatera. Mondrate. Ligan lan ona eginda, igoera fasea jokatzeko sailkatu, aurrera taldearen kontra jokatu eta berdinketa egin zuen Mondratek. Ez dute maila zigotzerik izan, baina sekulako denboraldia egin dute maila nazionalean. Arrasate Atletiko taldea. Arrasateko eta Baiarako erreferente da Arrasate Atletiko taldea. Punta-puntan diharduten atletak talde honetan hasitakoak dira. Arrobiarekin lan handia egiten dute, eta horren lekuko da adibidez, Ane del Fresnok Gipuzkoako txapelketa irabazi izana. Ointxe.
Ontxeko senior mailako Mondragon Unibertsitateko neskek danbatekoa eman dute aurten. Liga txapelketa biribila egin ostean, lauko finala irabazi eta Liga Femenina bira igotzeko igoera faserako txartela eskuratu zuten. Bada, Granadako igoeran nagusi izan ziren eta hurrengo denboraldian Liga Femenina bi mailan jokatzeko txartela eskuratu zuten. Mondra. Nagusitasun osoz irabazi du Mondrak gorengo mailako Liga txapelketa. Urte osoan bi partidu bakarrik galduta, zuzeneko igoera lortu zuten. Hala, iaz galdutako maila berreskuratu dute arrasatearrek eta irailetik aurrera Ohorezko erregionalean jokatuko dute. Basari honetan guztira ia mila boto jaso ditugu, 927 zehatzak izateko. Eta gauzak pare-parean egon dira lehenengo bi sailkatuen artean. Bada, 282 boto jasota, aurtengo talde onena da. Mondragon Unibertsitatea, Liga Femenina bi kategoriara igotzeko txartela lortu zuten. Granadan, saria Arrasateko udaleko kirol zinegotzi Mikel San Miguelek emango du. Diegun moduan Granadan jokatu zuten igoera fase hori Mas Balonfesto eta Zaragoza Stadium Casablanca mendean hartu zituzten. Bi partiduak jarraian irabazita eskuratu zuten, poltsikuratu zuten, hain zuzen ere mailaz igotzea. Zorionak neskak. Zorionak Mondragon Unibertsitatearen dako. Horra, bai, argazkilariok, lana eginda, Izar, zorionak. Azaldeon. Bueno, konta bapur bat, Granadako esperientzia hori zelakoa izen zen. Oso garbi zauketzuen, talde lehiakorra zauketzuela eta lantxukuna eitzeko kapaz izango zinetela eta baitxa egin be. Bueno, ba, Granadan ingauen lana bikaina izan zen. Hiru partido jokatu hauen. Hirurak oso gogorrak. Lehoko bisak irabazi, lanona ingauen ikuste talde moduan eta hori ikusi da ba emaitzan eta ba atzian dauen lana be bai ba eskertzekoa eta bikainekoa izan da ba azkenean entrenatzaileak bazakien nun inbigauen minero bestiei beste taldekuei aurre eitzeko eta ba hori emaitza azkenean ba borobia izan da. Orduan pozik. Oso ondo, ba eskerrik asko Mondragon Unibertsitateari. Baina esango dutzeu oso urrin ez joateko eta bai eskatuko dutzegu klubeko zuzendaritzari mesedez igotzeko. Ze gaur akaso hemen eta nun hobeto esklusiba bat edukiko dugu danondako. Eta salduko dutzuet zergatik izan be, neska honeik, igual hamen jarriko naso beto, txalo bat zuzendaritzako taldiei, bueno, azalpen txiki bat. Talde honek Granadan maila zigotzeko txartela lortu zauen. Hori da kirol arloan lortzen dana, ondoren etortzen da bulegoetako lana. Eta hori kontatu behuen komunikabideok zelan 120.000, 130.000 euro gutxienez beharko zituzten Liga Femenina bi kategoriara igotzeko. Badakit, lanez lepo ibili diela hilabete honetan, ate asko joditu ustela bestiak beste aurrekontu hori lortzeko, eta gaur, ekainak 20 da azkenengo eguna zirt edo zart egiteko. Arre edo zo, mailaz igoko gara, ala ez gara igoko. Diru hori lortuko dugu edo ez dugu lortuko. Eta hori zedain zuzen be, Oian Agirreri gaur klubeko presidentari galdetuko dotzatena. Zuzen-zuzenean, esklusiban, Oiane, mikroa zuria da. Liga Femenina bi kategoriara igoko zarete, uste dut jokalari xak ez dakiziela ezebez,
Hau sorpresa da, Oiane. Aurrera erabakiaz. Bagoaz Liga Femenina Bira! Horra! Datorren denboraldian estatuko hirugarren ligan egongo da Mondragon Unibertsitatea. Hemen belana galanta. Hemen belana galanta. Bai, bueno, oin eskartzeko momentua da, eskerrik asko, eurak txartela lortu zabien lehenengo, eurak lan bikain egin zabien, eskerrik asko Arrasateko udalari, bidelagun izan dugu, zuk esan moduen ate asko jo ditugu, eta eskutik jo ditugu ate asko, eta eskerrik asko, bozkatu dozuelako, ikusten dugu hemen badauela, jendia badauzela jarraitzaileak, nik gonbidatu Iturripera, izan behi Iturripen jokatuko da bien eska honei datorren denboraldian, Olantxe ikusi gureko nauken neupe Iturripeko armaiak, benetan esaten dotzuet, neska honek merezi dauie, gozada bada neska honek kantxak ikustia, oseak sorionak zuendako. Mila esker danoi.